Uraren Euskal Agentzia Eusko Jaurlaritzari atxikitako erakunde publikoa da, eta Euskal Administrazio Hidraulikoa arduratzen da. Uraren segurtasuna zaintzea du eginkizun nagusi, ur hornidura kantitatean eta kalitatean bermatzeko. Ur masen egoera onaren alde dihardu. 2027ko ibaietako uraren 100% kalitate onekoa edo oso onekoa izan dadin. Era berean, Uraren Euskal Agentziak uholdeekiko erresilientzia handitzea sustatzen du, segurtasuna hobetuz eta uholdeei aurre egiteko lurraldea prestatuz. Era berean, uraren hiri zikloaren iraunkortasun ekonomikoa zaintzen du. Hornidura eta saneamendu azpiegituretan defizita murrizten lagunduz. Hori guztia posible egiteko, administrazioen eta uraren kudeaketan inplikatutako eragileen arteko koordinazio instituzionaleko gobernantza esparrua ezinbestekoa da. Ura da, gu gara.